Ekolapiko ikastetxetako jantokietan elikadura ekologikoa, bertakoa eta garaikoa txertatzeko proiektua da. Menu osasuntsu eta orekatuak landuz eta ingurumenean, landa garapenean eta osasunean sentsibilizazioa jorratuz. Eta gai guzti hauen garrantzia ikusita, Biolur Gipuzkoako nekazaritza ekologikoa bultzatzeko elkartea izan da, Ekolapiko izan da Biolurrentza betidanik buruan egondan proiektu klabe horietariko bat. Eta 2007an, Europa mailan haurreskoletako elikadura ekologikoak eukizauen bultzada ikusita, Donostiako udalak eta Kristina Eneak interesa azaldu zuten, orduan posible izan zen bertako 3 udal haurreskoletan aurrera eramatea. Kristina Enea Fundazioa eta Donostiako udala hasieratik daude murgilduta Ekolapiko proiektuan. Egia zen, guretzako berebiziko inportantzia daka proiektu hortan parte hartzea. Oso inportantea da aurrera eramatea eta horregatik indar eta energia guztia jartzen dugu proiektu hortan. Hezkuntza, osasuna eta ingurumena. Hauek dira proiektu honen 3 ardatz nagusiak. Hezkuntza, importantea da, importantena jakitea zer jan, nola jan eta nondik etortzen dira proiektu hauek. Osasuna, umeen osasuna. Segurazki, proiektu hortan ardatz importanteena. Eta ingurumena, landa garapena oinarritu behar da modelo ekologiko baten, bai produktuak, bai ekoizteko metodologiak. Kutxak ingurumenarekiko konpromiso sendoa dauka, eta Ekolapiko proiektu honetan erabat sinesten dugu. Ekolapiko proiektua Donostialdean hasi zen, duela urte mordo bat, eta Kutxako gunearen laguntzari esker posible izango da proiektu hau Gipuzko osora hedatzea. Espero dugu pixkanaka Gipuzkoako haurtzandegi eta ikastetxe ezberdinetara zabaltzea, eta hori da gure erronka eta gure apustua. Baserria eta eskola, bi entidade erabat desberdinak iruditzen zaigu direla, bi mundutan biziko balira bezala, baina biak oso gertu daude eta adibide bat Ekolapiko da. Baserriaren eginkizun nagusia kalidadeko produktuak ematea da eta eskolarena berriz bere jangelan janari osasuntsuak eskaintzea. Janarianen kalitatea hitz egiten da, baina komeni da hori gehiago zehaztea eta guretzako 3 oinarri nagusi ditu. Alde batetik bertakoa izatea, bestaldetik sasoikoa izatea eta azkenik ekologikoa izatea. 3 zutabe horiek dira baita erain zuzen baserriaren nekazaritzaren zutabe nagusiak. 3 zutabe horiekin ziurtatzen dira alde batetik konsumitzailearen eta kasu hontan ikasleen osasuna. Eta bestaldetik ziurtatzen da baita ere naturaren eta lurraren osasuna. 3 zutabe horiek ziurtatzen dute beraz iraunkortasuna eta denon bizi kalitate on bat. Ekolapikok ematen digu beste aukera bat gehiago. Gure produktua egiten dugun produktua saltzeko eta gero jakinik aurrentzako dela eta nolabait hazia ereitea bezala dela etorkizuneako proiektua oso interesgarria iruditzen zaigu eta baserritarrok hor egon behar dugu. Antolaketa da Mantxangorrin bitartez, orduan guk urterako gutxi gora bera zenba behar dan planifikatzen saiatzen gera horretik. Mantxangorrik jasotzen ditu eskaerak sukaldariatik, eskoletako sukaldari desberdinetatik, eta ondoren guri egiten digu eskaera. Orduan guk Mantxangorria ematen dugu, astean bitan, normalean astean bitan. Guretzat Ekolapiko proiektua benetan berezia egiten duena nekazaritza ekologikotik lortutako elikagaiak erabiltzea da. Hori da benetan guretzat aipagarria eta berezia proiektu honetan. Elikagai ekologikoa eredu ekologikoa jarraituz ekoiztutako lehengaiak dira. Behar bada sukaldarientzat edo dendarientzat produktu horiek eta besten artean ez da aldean dia ongo, baina ekoizteko eran izugarrizko aldeak daude. Eta hori gero Lapikoan eta gure jantokitan oso esanguratsua da eta argi ikusten da. Nekazaritza
bere barrutik ezagutzen dugun ontzat, eta batez ere azken urtetako nekazaritza moderno hau, oso garrantzitsua da umeentzat eta holako jantokietan nekazaritza ekologikotik lortutako elikagaiak erabiltzea. Guretzat taldea izugarria da. Gaur egungo nekazari ekologikoak naturarekin bat lan egiten du. Bere baliabide guztiak naturalak dira, eta erabiltzen dituen baldintza guztiak bertan naturan bilatzen ditu. Eta honekin ez ditu behar ez pestizidarik, ez transgenikorik, ez antibiotikorik. Berak egiten duen lanak lortzen ditu elikagai osasuntsuak eta garbiak. Eta hau gaur egun oso garrantzitsua da. Bueno, Ekolapiko proiektuaren hasieratik, Mantangorri baserritarren elkartean egiten duguna da produktuaren logistika aurrera eraman. Y Ecolapico nos ofrece ayuda y asistencia a través de una dietista llamada Sabrina, que nos asesora pues, con los menús, nos va explicando un poquito los gustos de los niños y los adaptamos un poquito nosotros pues, a nuestros horarios y a nuestra forma de trabajar. Ekolapikorekin, eskola bakoitzakin individualki egiten dugu lan, beraien beharretara egokitzeko. Ikusten dugu sukaldariaren figura oso garrantzitsua dela, bera bai da egunero menuak egiten dituena. Menuak planifikatzeko orduan, OMS-en piramidean oinarritzen gara, zereala oinarritzat hartuta eta nekazariek eskaintzen diguten garaiko barazkiak erabiltzen ditugu menuak osatzeko. Orain dela 3 urte hasi ginen Ekolapiko proiektuarekin Zuloaga Haurreskolan. Hasieran barazkikin bakarrik hasi ginen eta gaur egun barazkiak, zerealak, esnekiak eta abar erabiltzen ditugu gure janari barruan. Ekolapiko proiektua, Zuloaga proiektu barruan egotea ematen digu balio erantsi bat gure proiektuari. Zergatik guk garrantzia handia ematen diogulako elikadurari eta gehien bat gure aurren adin barruan, 0-2 urte barru horietan. Era berean, proiektu honekin gurasoak, haurreskolako gurasoak sensibilizatu nahi ditugu baita ere zer den janari ekologikoa. Eta jarraipen bat izan dezaten etxeko janariarekin, hemengo bazkaria eta etxean ematen zaien bazkariarekin. Horretarako Ekolapikoekin batera, Biolurrekin batera antolatzen ditugu bai tailerrak, hitzaldiak eta baserriko bisitak. Noizean behin etortzen dira, gurasoak beren aurrakin, proiektu honen barruan, baserria bisitatzea eta ikusten dute, aurrak jaten duten hori, nondik ateratzen da, nola egiten dan, eta ikusten dute, lekuan ikusten dute nola egiten da lana. Xabier naiz ni, Oierren da Junen aita eta ikastolako gurasoa. Orduan guk ikastolan bazkaltzen uzten gendunen Oier, June bain ez da hasi, pentsau gendun garrantzia handia zeukela ematen zaion elikadura jangelan, ez? Jangelan ordu arte petxatzen dugu eskolan bertan sukaldatzen denez ona zala elikadura, ematen zitzaien elikadura, baina hori hobetu zeikela. Da garbi genduken bidea zala produktu elikagai ekologikokin hastean, ez? Badakigu pausoz pauso guatzela, eta oantxe aigeala gure hasierako idea zen produktu ekologikokin gantzea, baino Ekolapiko proiektun sartu ginenen, konturau ginen, baita menu aldaketa batek ze onurak ekarri zizkeen umen osasunen, ez da? Hortako Ekolapikoko laguntza handi izan da Sabrinaren lana, Sabrina da Ekolapikoko laguntzen digun elikadura ezitzaia, eta orduan urrengo pausue zein izango dan, da menue aldatzen dihozten eran garbi eukita produktu ekologikok eraudiko ditugula, oentxe lan egiten egana da, gure umek hemen bazkaltzen du, baina etxen goxaltzen du eta etxen afaltzen du.
Ekolapiko ez da balore erantsia jangelan hobetogo elikatzen direlako. Ekolapiko proiektua da gure balorea aurrei elikatzen erakustean, bizitzen erakusten diegulako. Baserriko produktuak, kalitatezkoak, bertakoak, garaian garaikoak eta ekologikoak izatea bermatzen dute gure baserritarrek. Eta irizpide ekologikoekin landutakoak direnez, kontsumitzen dituztenen eta nola ez, baita naturaren osasuna ere zaintzen dituzte. Baserritarrek eurek, edo bestela, Mantxangorri enpresak eramaten dituzte elikagaiak eskoletako jangeletaraino. Aurren janariaz arduratzen den sukaldariari aholkularitza ematen dio Ekolapikoren nutrizio hezitzaileak. Prestatzen dituen jakiak osasuntsuak, orekatuak eta goxo-goxoak izan daitezen. Gero, sukaldari bakoitzak bere menua antolatzen du, bere eskolaren ezaugarrietara egokituta. Familiek, sukaldaritza eskolak eta aholkuak jasotzen dituzte, etxean egiten dituzten otorduetan haurren dieta nola osatu jakin dezaten. Proiektuarekin bat egin duten familiek, baserriak ikustera joateko aukera izaten dute. Horrela, kontsumitzen dituzten jakiak nondik datozen eta nola lantzen dituzten ikusteko modua izaten dute.